Elkarte berri bat sortu dute Deba Baiaran, barrutik barnekotasunaren baitan lan egitea helburu izango duen elkartea. Arrasaten eman asmo ditu lehen urratsak eta injustueri horregatik bihar arratsalderako aurkezpen hitzaldia antolatu dute. Batetik elkartea bera ezagutzera emateko eta bestetik urrian hasi eta abendura bitarte eskaini asmo duten formakuntzaren nondik norakoak kontatzeko. Gurekin ditugu elkarteko bi kide, Amaia Etxaniz eta Alberto Inurrieta. Arratsalde on eta ongi etorri bioi. Aurreratu dugu, barnekotasunaren baitan lan egitea helburu izango duen elkartea izango dela, elkartea dela, barrutik, helburu horretan, ideia horretan, sakondu bezagun, ez zuena baitza. Konta iguzu zer den barrutik eta zein den bere helburua? Barrutik nolabai definitzeko, nik esango nuke 6 lagunek osatzen dugun taldea dela, interes amankomun batekin, hau da, barnekotasunean lantzea. Eta proposamen hau gizarteari eskaintzea. Geure lan pertsonala egin, eta begirada aldaketa bat proposatzea gizarteari, beste modu batetik hasteko bideratzen gure bizitzak, ez? Hain premia asko ikusi dugu hori, gure elkartzea izan da guretzat, niretzat pertsonalki oso argigarria eta bide bat, ez? Azkarregi eta kanpora gehiegi begira gaudelako, gabiltzalako? Bai. Hortan bat egiten genuen Seirok, ez da? Kanpoan ditugun horren beste estimulu eta ia kanpoak zer dakarregun, ez? Eta hor, bakoitzak gure esperientziatik abiatuta, desde luego, ikusten genuen, zelako garrantzia daukan barrura begiratzea, bai? Irteera barrurantz goazenean dagoela. Eta asmatzen badugu, hori identifikatzen da kudeatzen, gure barruan zer nola funtzionatzen dugun, nola funtzionatzen dugun eta nola kudeatu hori, ez? Garbi ikusten dugu maila pertsonalian askoz modu osatuagoan, bizigarriagoan, osasuntsuagoan bizi gaitezkela. Eta hori hola egiten baldin badugu, harremanetan hori nabarituko da. Eta hortik badakit oso ausarta asko esatea dela, baina azkenean gizartean eraldatzeko modu badala, bai. Norberaren gandik hasita. Konturatzen gara ez dugula ariketa hori egiten, hori egitea dela, falta zaiguna akaso? Zoritxarrez presa da, ez da? Bizi gara urgentziazko mundu baten, ez da? Mundu konsumista baten, non aurrera itxia da, arrakasta izatea, agertzen dozunagatik, ez da? Orduan, danok nolabai sentitzen gara aztertuak, begiratuak, eta asko kostatzen zaigu benetakotasunarekin konektatzea, ez? Hau da, gu nahi dugun aldaketa hori. Eta pentsatzen dugu gizartea aldatzera eramango duela jakina, ez da? Lortzen badugu kontzientzian hartzea, beharrezkoa dugun eraldaketa hori, ez da? Nik dena den uste dut aldaketa bat ematen ari dela, sasoe batetik onara, guk antzolako esperientzian duela 18 urte hasi ginen gai honekin, mutikoekin, umeekin. Eta azken urteetan, eskoletan, enpresetan, nahi badugu adimen emozionalaren izenpean, edo beste terminologia bat, erabilita, baina badago hortik arnazketenak, isiluneak eustearenak, zeure buruari begiratzearenak, esango nuke, oraindik oso kanpoan gaudela, baina mugimendua badagoela gizartean ere. Baina orokorrean ari zara hizketan ala bereziki Antzuolako kasuaz? Nik Antzolakoaz eta igual beste ingurune batzutan, ez? Izango da baita segun mugitzen zen, baina badaude garapen pertsonalean eta barnera begira daen disiplina ezberdinak, bai? Eta nik ikusten dut, geroz da jende gehiago dagoela, ez? Hasi yoga, hasi gorputzekoak nahi baduzu, bai? Baina meditaziorako talde gehiago dare, isiltasunerako guneak eskatzen ari dira, espazioak zabaltzen.
Irudipena da hortaz... Oraindik asko falta da, Baina ari da, apurka. Irudipena da zuek gaur-gaurkoz 6 lagun batu zarete elkarte honetarako, baina gizartea prest egon daitekeela pixka bate zuen begirada honekin bat egiteko. Bai. Beno, barrutiken sorreran etorri dira, beste iturri batzuetatik, gatoz bai niganen influentzia, baina baita barrutik aurretik izan zen Bloom elkartea, eta aurretik izan zen elkarrezitzen ingurua, hau esan plataforma bat, hainbat ONG batzen zitsuana, zegoen, hainbat jente inkietudez betetako jentia, bilatzen beste modua funtzionatzeko, eta hemen barrutiken, heldu garenok handikan gatozenok, ikusi dugu barruko lana ez badugu egiten, alperrikakua direla gizarte aldatu nahi hori, Orduan, barrutikekik gainera izena hortikan eman dutza horrela erabaki dugu, Barrutik egin nahi ditugu gauzak, ez? Hori da, eta Amaiak berak ere lehen aipatu du, irteera barrura begira dago. Ze onura dakartza, ariketa hori egiteak? Bueno, lehenengo eta behin nik esango nuke norbera hobeto ezagutzea. Hobeto ulertzea zer dan gertatzen zaiguna. Eta gainera, ez dala bakarrik niri gertatzen zaidana. Gizaki guztioi pasatzen zaizkigun gauzak, ez dakigu, ez garelako begiratzen jarri ero dana dalakoagatik. Adibidez, zer da guri gertatzen zaigun eta guztioi gertatzen zaigun hori? Adibidez, guk pentsamentuei dagokionez, guk pentsatzen dugu gure pentsamentua garela, ezta? Eta, estadistikak dinue, egunean 75.000 pentsamentu mugitzen direla hemen, ezta? Eta guztiongan, batzu moteltxoagoak igual, baina beste batzuk igual 80, ez? Eta hori guztioi gertatzen zaigu, eta pentsamentu horietatik portzentaje itzela da eskorrak dira, txarrak dira. Txarrak edo ez digutenak laguntzen gure ondasunarekin edo gure esentziarekin konektatzen. Eta hori lehengotan, eta esate duzu, baina Amaia neri, Albertori, danoi, ez? Orduan, zuk antzemotea hori ikustea horrela dala, eta gaizetea hori gelditzeko, pentsamentu hori fokoa beste nunbait jartzeko, beste kudeatzea, horrek beste lasaitasun bat, beste askatasun bat ematen dizu, bai? Zaten, ni ez niz pentsamentu hori. Hori nigan dago, baina ni daukat beste horre bakarrik, eta horrela, emozioekin da, bai? Guk hiru ardatzez, batez erabiltzen dugu pentsamentuena, emozio sentimentuena, eta gero esentziarena, ez da? Identitate esentziala edo. Eta gero, gorputza izango litzateke transmisorea, ez da? Laguntzen digunak, hori dana detektatzen, identifikatzen, herramienta batzuk baldin baditugu, horiek kudeatzen, horiek dira, ongo gara poliki-poliki. Zergaitzik pentsamentu negatiboa dira hain orokorrak gugan, ez? Nolabait dago gure barruan seguridade behar bat, bai? Orduan jartzen garenean, txarrenian, baliduri gero hori helduko balitz prestatu egongo ginela, ezta? Horregatik ukitzen dugu tendentzia hori gure pentsamentua eskorra izateko, ezta? Orduan, zela atera beldur horretatik, ezta? Beldur horretatik ateratzea da guretzat barrura egitea. Konektatzea gu benetan barruan garen horrekin. Eta zer da garen hori? Guztio garena, benetan lotzen gaitxuena. Gure burua dago jarritxa gehiago, banantzen gaitxuen horretan, eta ez bat eitzen gaitxuen horrean, ez? Eta horra nahi dugu begirada bideratu, ez? Eta, ja beste buelta erdi. Eta, karo, zure burua ezagutzen duzunean, da dakizunean, beste batzuei ere gauza bera gertatzen zaie, bai, asko hobeto ulertzen duzu bestea, bestearen portaerak, bestearekin harremantzeko orduan beste puntu baten jartzen zara. Eta hortik ez, beste bizimodu osasungarriagoa daukagu harremanetarako bakarrik, ja.
Eta hori, poliki, badanok onda baten, ez? Frekuentzia baten jar gaitezke eta eraikitzaileagoak izan. Norbera eta ingurua. Tira, hau da, elkartearen izana ez da, hau da, zuen helburua, herritarrei gizarteari horretarako erremientak eskaintzea, eta injustu ere, helburu horrekin formazio saioa, ez da, antolatu duzue, Arrasaten eskainiko duzuena, urrian hasi eta abendura bitarte, konta eguzue pixka bat zein izango den formazio saio horietako dinamika. Hobe zeuk, lehenagotikan beraiek, egon dira Antzuolan eta egindako esperientzia horren hori da, nahi duzun tokitik hasi daitezke, Amaia, nahi nizun galdetu baita ere pixka bat Antzuolako esperientzia horri buruz ere. Nondik datorren eta zein lanketa egin duzuen eta ze emaitza ikusi dituzuen bertan egindako lanari esker. Bale, zatika joako gara, bale? Nahi duzun tokitik. Igual Arrasaten eskainiko dugun formazio hori, bai? Eta gero lotuko dugu bestekin. Bueno, formazio izango da, 6 saio izango dira, ordu eta erdikoak, eta eduki aldetik guk deitzen diogu niganen astapenak, bai? Barnekotasunen saioen astapenak. Eta da, lehen aipatu ditudan, 3 arlo hauek konektatzen ditugu, osea, lantzen ditugu, emozioak, pentsamentua, eta identitatea edo konektatzea ez, gu garen ondasun horrekin, esentzia horrekin. Orduan, metodologiari dagokionez, da erabiltzen ditugun erremintak dira isiltasuna, arnasketak, meditazioak, ezagutzak eduki batzuk badaude, eta hori da ez, osea, konturatzea, kontzientzia hartzera, zela eremu horiek nola funtzionatzen duten norberarengan, bai? Eta gero horrei laguntza, erreminta batzuk eman edo eskura jartzea, bai? Eta hori da egingo dugun 6 saio hauetan. Hemen komentatu, izugarri zaintzen dugula, lehenengo aldia baldin bada, barnekotasun ariketa honetan edo lanketa honetan, ziurtatzen dugu testu ingurua segurua izan dadila. Osea, datorrenak, egin behar duen bakarra da entzun eta esperientzia egin, ez da? Markatzen diren ariketa praktikak, egin, eta gero, etxera eraman, eta egunerokotasunean, praktikan jartzen, bai. Ze garbi dago, entrenatu beharra dago. Baina bertara joateko, inolako ezagutzarik izatea beharrezkoa da, arnasketa, meditazio... Ez bertan egingo dugu, horregaitik deitzen diogu astapenak, bai. Hombre, etorri aldan meditatzen dabilen besteleko baten, beste ikutu bat, beste kolore bat teko gauzak egingo dituelako. Azkenean hemen ere eskola asko daude eta gupe sortuta daukagu disiplina ezberdinetatik, iturri ezberdinetatik janda metodologia bat, egiteko modu bat. Baina printzipioz zerotik zerotik hasita, astapena izango da. Edozein kasutan 6 saio horiek eginda eta egunerokoan praktikan ipintzen saiatuta, igarriko du parte hartzaileak? Bai, zalantzari gabe. Egonian bakarrik jasotzen dugu. Eta hor eskaintzen dana da hori, da begirada bat ematea, barrurantz egitea. Eta barrurantz egite horretan, bakarrik nolabait agindu hori baiezkoa ematen, hasten da aldatzen zure barrua. Horrekin bakarrik ziurra da. Ez dago aukerarik suspenditzeko, dena da irabazia. Izan likena da, irabazi hori sakonagoa eta gehiago atera, ero gutxiago. Jakina, bakoitzaren konpromisoa. Horregatik, Amaiak esaten zebana, etorrilik esperientzia handiko pertsona bat, meditazioan eta sakon ibilitzakoa, eta horrelik inungo jakinduriarik ez daukana, eta segurazki gutxiago dakienak etekin handiago aterako diola, ez da, tailar honi. Amaia, zein izan da Antzuolako esperientzia? Bueno, Antzuolan 18 urte umeekin, 6. mailako umeekin hasi ginen,
eskolaz kanpoko ekintza bazan, eta gure seme gazteenarekin haseginen, da bere taldearekin, eta harrigarriena izan zanan, han eta ondorengo urteetan, zela etortzen ziren arratsaldeko 6etan, bai, ematen zuten 6 plazara zetotzen 6txuak, bai, eta dinamika honetan sartuta, utza denboran, zela baretzen zian, zela lasaitzen zian, eta ez hori bakarrik, ezke gerora eurek eskatzen zuten. Eta esperientzia Alberto ere bilizan, da Jesus Mari Mata ez, horreran bera dago Jesus Mari, eta Arrasateko formazioan ere bera arituko da. Orduan, guretako hori zen, da, klaro, zan semearen kuadrilla, eta, parte hartzen zutela kintuen, eskolako mailako 80%. Eta eskatzen zuten lasai egote hori, pake hori horren bila etortzen ziren. Hasieran ez genuken metodologiarik eta hori. Zan guk etxean praktikatzen genuena, bara eramatea. Hori, eta urtero, pandemiako urtean etzan egin, eta gero umeekin, beste arrakasta potente bat izan zen, eskolan guk neko hasieratik nahi genuen eskolatik bideratzez, eskolaz kanpoko ekintza bat. Hori, duela 3 urte Antzolako irakasle guztiak formatzen hasi ziren, 3 urte daramate formazioa jasotzen, eta IES guraso elkartetik egin zen apostua da, bakarri 6. mailakoek ez dute jasoko, eskola guztiari. Orduan, Antzolako ume guztiak jaso zuten joan zan urtean, balorazioak eta emaitzak oso positiboak izan dira, eta berriro, ezta? Aurten, justo gaur goizean izan dugu bilera eta aurrera. Orduan, umeen ibilbide honetan hori da egin duguna, ezta? Eta gero ja, helduekin hasieran gurasoentzako deialdia egin zak, jakiteko euren umeekin zer egiten ari ginen. Orduan, hasi ziren gurasoak, baina hori zabaltzen joan zen. Gurasoak ez ziren ape bai, eta herritik kanpoko jentea ere bai. Eta horria, urratsak ebotera. Aztapenetea ikasi, baina gero eskerronaren atala oso potentea izaten ari da, oso onuragarria. Eta gero ninez, beste modulo berariazkoak da ere, bai? Eta ja igaz hasi ginen helduentzako guzti horrek, baina ja urten berariazkoa gurasoentzako egin dugu, eskainiko dugu 2004-2005 gurasoentzako berariazkoa, bai? Espezifikoa, nerabientzako eta jubilatuentzako. Eta zer da honetan nola azpimarragarria? Udalak berak bere agendan sartu duela. Orain arte niganetik egiten zan helduentzako eta umeentzako, eta orain proposamen bat landu zan iazko urtean, bai, proposatu genien, udalak bere egin du eta bere agendan dago. Formazio guztiak. Tira, dudabarik bikote, Antzuolan etxeko lanak aurreratuta dituzue. Aipatu duzu ez da, udalak bere babesa erakutsi diola egitasmoni, hain justu ere hori ere bada ez da, pixka bat ez zuen ideia, Antzuolako esperientzia beste herri batzuetara zabaltzea, pixka bat isiltasunerako, norbere buruarekin aurkitzeko, lekuak, espazio fisikoak izatea, udalekin aliantzak egitea, hainbat asmo dituzu eskuartean, baina tira, onarte gaurko elkarrizketa eta gure ikusentzulei gogoratuko diegu, Barrutik elkarteari buruz gehiago jakina izan ezkero, edo datozen 3 hilabeteotan izango dugun formazio saio horri buruz gehiago jakina izan ezkero, hortxe, ipiniko dugu hortxe daukagu, pantailaren barrenean, ikus dezakezuen moduan, helbide elektroniko bat, bertara idatz dezakezue, zalantzak argitzeko. Hitzaldi Arrasaten bihar arratsaldean, kulturateko Loramendigelan izango da, arratsaldeko 6:30. Tira, Amaia Etxaniz eta Alberto Inurrieta jarraitu genezake hizketan. Akordatzerako agortu zaigu denbora, baina tira esan moduan gehiago jakingura duenak, hortxe, bihar arratsalderako gonbidapena luzatuta geratzen da. Eskertzen dizuegu, bisita, hurrengo batera arte. Eskerrik asko.